Uniberso primordiala, edo beste batzuetan uniberso gaztea ikutako hori, da unibersoa sortu eta oso denbora gutxira zegoen unibersoa. Esaten da, gaur egun unibersoak 4.000 milioi urte dituela, txugora bera, eta uniberso gaztean, hitz egiten ari gara unibersoak segundu bat zuenean, edo segunduaren frakzioak zituenean zegoen uniberso horretaz. Beste alde batetik, primordiala edo jatorrizkoa baita ere aipatzen da, oso gaur egun dugun unibertsoarekin alderatuta oso desberdina zen unibertsoa zelako. Ez zegoen gaur egun ikusten ditugun planeta sistemarik, izarrik, galaxiarik, baina hortaz gain ez zegoen ez da ere gaur egun ezagutzen ditugun elementuak, ez zeuden atomoak, ez zeuden atomen nukleorik ere ez zegoen, hain densoa eta beroa zen unibertsoa garai hartan, gaur egun ezagutzen dugun egiturarik ez zela sortu oraindik. Eta dena horrelako nahaspilan zegoen plasma zopa batetan zegoen, non fisikaren legeak ere oraindik ez ditugun oso argi zein ziren. Beraz, uniberso gazteaz ari garenean, garai horretaz ari gara, ikertzeko oso gune aberatsa dena. Unibertsoaren jatorriaren azterketa oinarrizko zientziaren esparruan kokatzen da, eta printzipioz ez du helbururik zuzenean gizartearentzako erabilgarria den ondorioren bat, edo gailuren bat, edo lortzeko. Baina etorkizunean garatzen ditugun, esparru honetan garatzen ditugun tresna matematikoak, edo egiten ditugun aurkikuntzak ez dakigu ondoriorik ekar dezaketen. Helburu nagusia da natura eta gure kontekstuan unibertsoa ulertzea, nondik gatozen ulertzea, ze garapen izan duen unibertsoak, zergatik dauden izarrak dauden tokian eta argitzen duten moduan, eta horri lotutako ikerkuntza lerroa da. Bestalde, lehen aipatu dudan bezala, unibertso gaztea oso beroa eta dentsoa zen gune bat zen, oso energetikoa, eta beraz, energia altuko fisika edo partikulen fisikan esperimentatzeko ere gune ezin hobea da, gaur egun ezin delako, edo gaur egun etorkizunean ere ez delako espero horrelako energia altuak hartueltean lan eginen duen laborategirik garatzea lurrean. Duela milioika urte geneukan unibertsoa aztertzea, ikusezak ez moduan ez da gauza zuzena, muga asko dauzka. Alde batetik, muga da, ezin dugula laborategi batean ikertu unibertsoaren sorrera. Ez garelako gai, gure laborategian unibertso bat sortzeko. Beraz, gure lanak badu antzekotasun handia, geologian fosilekin egiten den lanarekin parekatu daiteke, edo baita ere arkeologian egiten den lanarekin. Hau da, aztarnak bilatzen ditugu, gure kasuan aztarna fisikoak, matematikoki ezaguarritu daitezkenak, izan daiteke uniberso gaztean askatu zen erradiazio bat, mikroginen ondo kosmikoa, edo uniberso gaztean askatu ziren uhin gravitazionalak, eta horiek ezagutuz, neurtuz, kolaborazio desberdinekin, eta teorikoki ezaguarrituz, ordenagailuan egindako simulazioekin, hori da azkenean gure laborategia, ordenagailua, posible da parekatzea eredu teorikoa diotena eta behaketek esaten digutena. Gure esparruko ikerketen erronka nagusienetakoak horixe dira. Uniberso gaztea ikertzeko bide ematen duten baliabideak aurkitzea. Esan nahi dut, aztarna horiek, uniberso gaztearen ezaugarriak oraindik gordetzen dituzten aztarna horiek ahalik eta hobekien ulertzea, aztarna berriak aurkitzea baita ere, eta horiekin parekatu daitezken edo konparatu daitezken eredu teorikoak garatzea. Gaur egun badaude zenbait aztarna, uniberso oso gaztea zenean igorritako erradiazio hori edo uhin gravitazionala gisakoak oso berdin mantendu direnak, askatu zirenean zituzten propietate ia berdinekin, beraz oso informazio baliagarria dute uniberso gaztearena, baina oraindik erantzuna baino gehiago dira galderak, eta gure lana hortan zentratzen da. Ahalik eta aztarna garbienak eta egokienak lortzea uniberso gaztearen argazki hori emanen digutenak.